Kaixo kazetaguneko lagunak, zure nanaren edo nortasun agiriaren kopia bat bidali behar duzu eta segurtasunak kezkatzen zaitu, ohiko izapidea da, baina gaizki egiteak nortasun lapurretak edo iruzurrak eragin ditzake. Tutorial honetan irakatsiko dizugu nola bidaldezakezun modu seguruan eta nola babestu zure nortasuna. Lehenengo eta behin, kopia zuri beltzera bihurtuko dugu. Aldaketa soil honekin, kopia jada ez da hain erakargarria izango iruzurrezko erabilerarako. Nanaren argazkia aterako dugu eta galerian irekiko dugu. Ondoren, argazkia editatzeko aukera sakatuko dugu. Eta hemen, doikuntzetan, saturazioa jaitsiko dugu, zuri beltz efektua lortu arte. Garrantzitsua ez den informazioa ere ezabatu dezakegu. Gogoratu, beti ez dela beharrezkoa nanaren informazio guztia agertzea. Horretarako editoriaren marrazki edo markatzaile tresnak erabiliko ditugu, eta garrantzirik ez duen informazioa ezabatu edo pixelatuko dugu. Hala nola, igorpen edo iraungitze data. Nana bidaltzaren arrazoia zein den azaltzen digun ohar bat ere gehitu dezakegu. Hori da dokumentua beste helburu batzuetarako baliogabetuko duen segurtasun marka. Horretarako testuaren tresna erabiliko dugu eta dokumentua partekatzeko arrazoi zehatza idatziko dugu. Adibidez, hotela erreserbatzeko kopia. Ohar hau dokumentuaren gainean jarriko dugu funtsezko informazioa estaltzen ez duela ziurtatuz. Honek kopiaren asmo zehatza dokumentatzen du. Eta azkenik ez partekatu nanaren atzealdea, kudaketak eskatzen ez badu behintzat. Askotan aurrealdea nahikoa izaten da. Aldaketak egindakoan gorde editatutako kopia eta listo baduzu zure nan segurua. Zure nortasuna babestea erraza da, urrats hauek jarraituz gero. Bideoa gustatu bazaizu, emaiozu gustoko dut eta bidali ezaiozu zure lagunei. Hurrengora arte.